atzoko agerraldi horien ondoren gonbitea egin diegu protagonistei gurekin parte hartu nahi bazuten, egoera hau argitzen lagun ziezaguten, elkarrekin Podemosek ez du hitz egin nahi izan, eta hezkuntza sailetik ere ez dute adierazpen gehiagorik egiteko testu ingururik ikusten momentuz behintzat. Agurtu behar duguna da Ikoitz Arrese, legebiltzarkidea, EH Bilduko legebiltzarkidea eta hezkuntza akordiorako EH Bilduren ordezkaria. Ikoitz Arrese, egunon. Egunon, bai. Gauzak ez doaz ondo, hori esaldu hori entzun genuen atzo zure ahotik, zenbateraino dago arriskuan orain joan den apirilean sinatutako hezkuntza akordio hori? Bueno, atzo nik uste dut nahiko argiak izan ginela, egoera kontutan hartuta, eta zuk aipatu duzun bezala Neronek nire hotik esan nuen gauzak ez doa zela ondo, eta nik uste dut ez doa zela ondo ez akordioa bera kolokan dagolako, iruditzen zaidalako apirilaren 7ko akordio horrek baduela virtualitate bat, eta da akordio historiko bat izatetik haratago 12 urtetarako gidalerroak markatzen dizkigulako, bai alderdioi eta baita hezkuntza sailari ere, beraz, epe ertain luzerako akordioa da, eta horregatik iruditzen zait, egun batetik bestera egon daitezkeen tirabira edo gaizki ulertuek ez diotela eragiten akordio horri, estrategikotzat kokatu dugun akordio horri, baina egoera ondo ez doala epai iruditzen zaigu, azken egun eta asteetako hainbat mugimenduk gure arteko alderdi eta hezkuntza sailaren arteko deskonfiantzak nolabait piztu dituztelako, eta beraz zerbait ondo ez doala adierazten duguna, iruditzen zait akordioarekin baino akordio horren garapenarekin ari garela hitz egiten, eta sortu dituelako nolabaiteko deskonfiantza gure artean. Kontuntan, momentu hontan bi urteko gelak kontzertatzeko, itunpetzeko eskaintza hori izan da polemika piztu duena, edo desadostasuna agerian utzi duena, baina berez hori ez da oraingoa. Pasaden kainean, dagoeneko aldizkari ofizialean argitaratu zen, eta hori 2022ko aurrekontu proiektuan ere jasoa dago. Orduan, zergatik orain desadostasun hau azaleratzea? Ba, tertulian baten batek ondo aipatu duen bezala, neurriarekin baino formarekin dugulako guk desadostasuna, ez da? Aipatu den bezala, iragan ekaina bukaerako agindu bat izan zen, bi urteko gelak ikastetxe kontzertatuetan ituntzearen agindua, eta guk bere garaian ja egin genuen gure kritika edo egin genuen gure salaketa publikoa, eta hezkuntza sailari ere trasladatu genion zegozkigun markoetan, beti ere hezkuntza akordioari fidelak izanik nolabait. Kontua da oraingoan bestelako jokaldi bat ikusi dugula, ulertzen ez duguna gainera, eta horrela salatu genuen atzo, eta da hezkuntza akordio hau sinatu genuen lau alderdiotatik haratagoko bestela alderdi bati egin zaiola horren inguruko eskaintza. Eta gainera badakigu ze alderdiri egin zaion, PP Ciudadanos zeinek agertu duen legegintzaldia hasi denetik hezkuntza akordioaren kontrako jarrera aktibo bat izan duen, eta hezkuntza akordio horrek markatzen dituen gidalerro nagusien kontrako jarrera aktibo bat izan duen. Beraz, ez zaigu bat ere egokia iruditzen, eta ez dugu ulertzen, horregatik atzo ere gure kezka termino hauetan adierazi genuen, ulergaitza iruditzen zaigu nolatan hezkuntzako proposamen bat egiten zaion hezkuntza akordiotikat dagoen alderdi bati, non eta gainera aurrekontuetako negoziazio batzuetan hezkuntza akordioak eskaintzen dizkigun marko hoietatik kanpo. Horregatik ulergaitza egiten zaiguna neurritik haratago erabili diren formak izan ziren, eta larritzat jo genuena da Alderdi Popular Ciudadanosi egin izan eskaintza hau akordioko sinatzaion marko horretatik kanpo eta kontsentsu hoietatik guztiz kanpo dagoen alderdi batekin. Ez da, hori da kezka larria sortu ziguna atzoko egunean. EH Bilduk berez zer iritzi dauka bi urteko gelak itunpetzearen inguruan? Ba, guri iruditzen zaigu neurria bera egokia izan litekeela, baina badagola eman beharreko urrats oso sendo eta serio bat, ez da, eta da alor publikoan, aurreskolak partzuergoaren baitan, zero biziklo guzti hori doakoa eta unibertsala izan behar dela berehala. Horregatik guk ere bere garaian egin genuen kritika publikoa nolabait izan zen, guri iruditzen zaigula 0-2-0-3 zikloaren inguruan gogoeta bat egin beharra deukagula, baina gogoeta hori eman arte akordioan jasotakoa bete behar dela nolabait ahalik eta harinen. Eta akordioan jasota dagona oso argia da, eta akordioak izaten du 0-2 zikloa arreskolak partzuergo publikoaren baitan izango dela unibertsala eta doakoa. Eta beraz, iruditzen zaiguna da neurri hori dela lehentasunez hartu beharko litzatekeena gainontzeko
gainontzeko bi urteko gelekin zer egin behar dugun hitz egin baino lehen eta hemen. Baina azkenengo dekretuak dagoeneko biltzen du 02 tarte hori, aur 03 tartea aurpartzuergoen bidez doakoa izatea. Bai, baina 2000 aurreskolak partzuergoko doakotasuna 2023ko irailean jarriko da martxan. Eta horregatik dinot, eta hau ere bildarratz zailburuari oker espanago ikasturte bukaerako kontrolpen no baten bota genion, eta hala esan nuen, el orden de los factores a veces sí altera el producto, ¿está? Zai, iruditzen zaigu, gauzen ordenak baduela garrantzia, eta gure ustez, lehengo aurrezkolen doakotasun erreal hori etorri barko litzateke, eta gero, itzegin barko genuke kontzertatuan, bi urteko gela hori kontzertatu behar badira, nola egingo den kontzertazio guzti hori. Hori, aurreko ikasturte bukaeran egin zen, ekaina bukaeran izan genuen eztabaida bat izan zen, eta hezkuntza akordioaren jarraipen batzordean ere horretaz hitz egiteko aukera izan genuen, eta gure ustez, gai hau itxita bazegoen. Itxita zegoen, atzo peterekin nolabaiteko negoziazioan berriz ere sartu zen albiste hori izan genuen arte, horregatik etorri zen gure kezka eta gure zalantza larria, bai. Dekretuak, azkeneko dekretuak biltzen ditu segregazioari aurre egiteko hainbat neurri, hain zuzen bi urtetik aurrera. Bi urteko gelak itunpetzen ezpadira, neurri horiek sar daitezke indarrean? Bai, iruditzen zaigu bai, ez izan ere, zero biziklo hortan eman litekeen segregazioari aurre egiteko gure ustez badago, aipatzen dut berriz ere, badago tresna eraginkor bat, eta da aurreskolak partzuergoa, eta beraz, aurreskolak partzuergoa izango balit akordioan jasota dagoen bezala, berriz ere dinote ez da Euskal Herria Bilduk aldarrikatzen duen gauza bat, baizik eta lau alderdien artean adostutakoa, segregazioari aurre egiteko zero biziklo hortan mekanismorik eraginkorrena, aurreskolak partzuergoa bera, unibertsala eta doakoa izatea da, eta ala adostu genuen lau alderdiok, eta guk hor deukagu heldulekoa, eta guk horri egiten diogu erreferentzia berriz ere. Ez da, segregazioarekin zer urtetatik hautsi nahi bada, mekanismorik eraginkorrena aurreskolak partzuergoa bera indartu, doakoa egin eta unibertsala bilakatzea da. Orduan, horregatik ez dugu ulertzen bestelako mugimendu horiek zertara datoz. Hezkuntza akordio honek jarrera kritikoak sortu ditu hezkuntza publikoko eraginen artean, itunpekoak ere asko ez daude gustora, eta zuen militantziaren artean ere desadostasunak barne desadostasunak azaleratu dira. Zenbaterainoko pisua izaten ari da presio hori zuen atzo azaldu zenuten jarreran? Bueno, nik uste dut, eskuntza bezalako gai estrategiko baten tentsioak egunerokoak direla, eta inori ez daigu eskutik alden zen nola bai, tentsioak etengabeak izango direla. Horre Euskal Herria Bilduren baitan, gogo eta prozesu bat egin genuen aurreko ikasturtean, hain zuzen ere, eskuntza akordioaren baitan gure posizioa argitzeko, gainera gogorarazi nahi dut ikasturte bukaeran, eskuntza akordioa parlamentuan, legebiltzarrean bozkatu baino lehen ere, asamblea orokor bat egin genuela, non bertan, euneko gure bilkideen militantziaren 180 gorak babestu egin zuen hezkuntza hitzarmena legebiltzarrean bozkatzea, eta beraz, posizio tinko horrekin joan ginen legebiltzarreko eztabaida prozesu guzti hortara. Beraz, egia da, tentsioak eta desadostasun konkretuak ere badaudela, Euskal Herria Bilduren baitan, eta nik uste dut hori argi eta garbi publiko egin dugula, eztabaida publikoak egin ditugu streaming bidez, eta bar, eta tentsio horiek egoten jarraituko dute, baina gure posizioa bat eta bakarra da, eta guk momentu honetan hezkuntza akordioa defendatzen dugu, hezkuntza akordioa gure egiten dugu bere osotasunean, eta izango gara bermea hezkuntza akordio hori etorkizuneko hezkuntza legean ere, pues ala jasoa egondadin, albeste jasoa eta albeste definitua egondadin. Horregatik, bai iruditzen zait tentsioak etengabeak izango direla, eta hori normaltasun osoz iruditzen zait hartu behar ditugula, hezkuntza guztioi afektatzen digun gai badelako, eta gainera oso gai bizterala delako, ez da, denok sinisten dugu asko hezkuntzan, eta horregatik normala da, ba, tentsio ezberdinak edo tirabira ezberdinak egotea, baina berriz dinot, guk badugu bide horri hori, iazko ikasturtean hezkuntza akordioak markatu zigun, eta gu horrekin izango gara fidelak, eta horrekin ekingo diogu, ba, horretik izango ditugun eztabaida ezberdinei, kasu honetan hezkuntza legearen eztabaida. Itun horren jarraipen batzordea deitzeko eskaria egin duzue, hezkuntza sailetik esan dute ez dagoela arazorik hortarako, badakizu datarik jarri ote den? Ez, guri iruditzen zaiguna da ere, ba bueno, honek kalma eta sosegua behar duela, ezta? Eta publikoki adierazpen batzuk edo beste egiten baditugu ere, badugu marko bat non lau alderdiak eta hezkuntza sailak parte hartzen dugun, eta hori hain zuzen ere da,
Hezkuntza Batzordea, Hezkuntza Akordioaren barkatu jarraipen batzordea, eta beraz, batzokoan nolabaiteko lasaitasuna eta rigorea adierazi aldera bai iruditu zitzaigun pertinentea deitzea esoiko bilera bat, eta bueno, guk modu ofizi publiko eta ofizialean alderdi guzti eta Hezkuntza Sailari helarazi genion biltzeko gonbite hori, eta momentuz data itxirik ez badago ere aurreikusten dugu datorren astean ez bada 10 eguneko buelta hortan jarraipen hori bilduko dela, eta nik uste dut hori izango dela markoa non benetan alderdi guztio gure kezkak adieraziko ditugun, eta bueno, egon diren gora berak konpontzen aleginduko garen, eta batez ere akordioa nola garatu eta nola defendatuko dugun bertan hitz egin marko dugu. Ikoitzarreze, EH Bilduren legebiltzarkidea, Hezkuntza Akordiorako ordezkaria, eskerrik asko gaur Euskadi Irratiaren galderei erantzuteagatik.